Lasaiereko frontoira hurbildu gara gaur, Mayumi voleibol taldea ezagutzeko. Orain dela urte batzuk, indarra galdu zuen kluba da, baina 2023an berriz ere indarrak batu eta hasi ziren lanean eta lortu ere, bi talde dituzte orain, emakume ugari hurbildu dira voleibola praktikatzera eta giro honean ibiltzen dira, entrenatzen eta jokatzen. Beraz, gaur erran bezala Lasaiera hurbildu gara eta bertako 3 kidekin egonen gara, Aitor Garzia, klubeko kide bat, eta Aizea Garzia eta Enara Mora jokalariak. Kaixo, zer modu zaudete? Ondo gabiltza bai. Bueno, aipatuko dugu, 2023an sorrera txiki bat izan zen utela klubean, ez zerotik, baina berriz ere indarrak batu eta indarrak galdua zuen, klub hori, berriz ere abiarazi zenuten eta lortu duzuela bi talde ateratzea. Pentsatzen dut pozgarria dela, egindako lan hori, horrek fruituak ematea. Bai, egia esan pozik gaude, izan ere, bazegon lehenautikan talde bat, Txingudi ikastolan entrenatzen zuna, baina instalazio kontuak direla eta arazoak egon ziren instalazioaren entrenatzen jarraitzarekin, batzuk Onjarbira joan ziren jolastera, eta Irunen gelditu zen neska multzo bat taldirik gabe, ez. Hau ikusita, bertako jokalari baten osabak, Iñaki Roderok badauka klub bat, Mayumi judo klub bat, eta berak utzi zigun bere elkarta montatuta zegoenez, ez geneukan tarterikia legalkita ezer egiteko, berak pixkat utzi zigun guztia martxan jartzeko, ez? Eta horrela hasi gara, deialdia egin genuen, da harrera egia esan oso ona izan da gai. Emakume klub bat zarete, voleibola praktikatzen duzuen emakumeak dira, eta pentsatzen dut, helburu horrekin ere sortu zenutela nolabait klub hori, ez? Emakumearen kirola sustatzeko asmoarekin edo? Bai, berez helburua hori da. Bai, egia da ez dugula atea izten etorkizun baten mutilen talde ere sortzari, baina garbi dakau gure helburu nagusia izan behar dela emakumeen kirola sustatzea eta indartzea. Orduan, buru belarri hortan ari gara gaur egun, bai, orduan, gure helburu hori da eta hortan gabiltza. Bai. Gainera, voleibola ez da kirol agitz ezagun bat, edo bederen bertzeak baino ez ezagunagoa izan daiteke, ez? Hala ere, ez duzue hain zail eduki, ez? Edo ez dituzue hain bertzeko zailtasunak eduki, emakumeak erakartzeko eta voleibola praktikatzen hasteko? Ez, egia esan deialdi egin ginen da, bereiek esan dezatela, bestela, ez? Zelan deialdia egin genuen eta berela hurbildu zen neskapi, orduan, hemen bereiek esango dizute bestela, zelan joan da gara? Hasieran jende gutxi geuden, baina jende gehiago apuntatzen hasi zen. Pentsatzen dut, ikusten baldin badute zuen ingurukoak voleibola praktikatzen duzuela, gustora zabiltzatela, horrek ere erakarriko du, ez? Jende gehiago edo animatuko du zuen ingurua ere hurbiltzera edo bederen ikustera zer den eta gian ere zuekin batera aritzeko. Bai, hori da. Azkenean ikusten badute zu ere jolasten zarela eta azkenean haiek ere probatzen etortzen dira eta hori ondo dago. Aipatu dugu bi talde sortu dituzuela, zuek ze mailatako jokalariak zarete? Infantilak. Eta zenbat zarete taldean? 9. 9, hori da. Entrenatzen ibiltzen zarete, gimnasio desberdinetan edo fronte desberdinetan, ez? Ez duzue leku finkorik, baizik eta ibiltzen zarete? Hori da, bai. Nahiko zenukete, horrelako leku finko bat eduki, edo uste duzue, errazago izanen litzatekeela jende gehiago animatzeko edo? Nik esango nuke baietz, azkenean toki finko bat izatea laguntzen du. Zatik, aste azkenetan joaten gara lekaeneara, ostiraletan etorri bar gara ona, eta orduan leku finko bat izatea azkenean erresagoa da denontzat. Eta astean bitan entrenatzen duzue orduan? Bai. Astelehenetan daude beste urte bat, 13 ez. Bertze kategoria bateko... Hori da, txikiagoak probatzera eta datorren urtean nahi bat dute apuntatu, daude orain probatzen eta hori. Eta zuek ere ibiltzen zarete beraiekin entrenatzen? Bai, batzutan dago jendea joaten dela laguntzera eta hori da.
Pentsatzen dut, txikiagoak ere ikusten badute zuek gustora ibiltzen zaretela voleibola praktikatzen. Horrek ere, edo harremanak sortzen badituzue zuen artean entrenamendu horietan, horrek ere lagunduko duela ez uztera, ez? Eta agian bertze kirol batzuk ez egitea eta voleibolan segitzea. Bai, nik esango nuke baietz. Eta gero, partiduak ere jokatzen dituzue edo liga batean sartuta zaudete? Bai, liga batean gaude. Larun batero egiten dugu partiduak. Hurbileko taldeen kontra edo nola izaten da hori? Nik uste, bai, bastante hurbilekoak dira, Donostiakoak, Tolosakoak, bai, hori. Batzutan bidaiatzea ere tokatuko zaizue. Bai. Eta nola egiten duzue hori? Gurasoekin, zuen artean, joan etorri? Batzutan dago jendea ezin dela joan bere aita eta amarekin lana daukatela olako zerbait, eta batzutan eramaten dute beste aita batzuk umeak eta hola. Erran dezakegu familia txiki bat zaretela, ez? Eta giro ona sortu duzuela klubean eta taldean ere, ez? Bai, hori. Zuek gustora zaudete? Bai, oso gustora. Eta segitzeko intentzioa duzue, ez? Ez uzteko eta, hemendik aintzinera gehiago izateko nahiarekin eta agian kluba handitzeko nahiarekin ere? Bai. Senior mailako talderik ez duzue, ez? Eta, bai? Kadeteko talde bat, eta gero aurten infantiletan bi sortu dire bereiak esan duten bezala. Azenan infantileko talde bakarra zeuan, baina hainbeste neska etorri direnez, erabaki izan bi talde egitea. Dene jolasteko aukere eduki dezaten orduan. Bai, infantiletan bi dakau eta kadetetan bakarra, bai. Eta hori ikusita, agian zuek gero eta helduagoak zareten heinean, ez? Agian senior mailako talde bat sortzea edo egitea izan daiteke, ez? Klubaren etorkizunerako helburu bat edo? Bai, nik esango nuke baiet. Zati gero kadeteak, haiek ere bai onditzen doaz, eta voleibola jarraitu nahi badute, ja ez dira kadeteak, izango dira seniorrak. Orduan ikuste dut senior talde bat egin barko dela. Ederki, bukatzeko, animatuko dugu pixkote jendea, zuengana hurbiltzera, probatzera, ez? Pentsatzen dut, etortzen aldirela, zuen entrenamendu batera, ikustera nola egiten duzuen, eta beraiek ere, animatzen badire, probatu zuekin, eta hemen gelditzeko, ez? Erranen zenioketen norbaiti gogoa duela etortzeko zuengana, baina agian ez dela usartzen edo, falta zaiola zerbait ere, zuengana etortzeko. Etortza eta probatzea, eta ez bazaio gustatzen, ez dela deus pasatzen. Ez da ezer pasatzen eta gustatzen bazaio, alda puntatu gurekin. Zerbait gehiago? Ez darela. Ederki, Aitorzuk zerbait gehiago duzu gehitzeko edo? Ez, hori, pixkate bai eskari bat agian udalari batez ere, instalazio falta izugarria dagolako, bai. Irunda Gipuzkoan mailan biztanletan bigarren hiria, bai Donostiaren atzetik, eta ez gu bakarri, kirol talde asko gaude, igual oinarrizko kirolari dagokionez instalazio falta izugarria dago, eta ate joka gabiltza, ikastetxe publiko ezberdinetara, atea jo dugu. Eta, bantzun erantzuna positiboa izan da, baina hala ere delegaritzara baimenak eskatu behar dituzte, eta izugarrizko gabezia dago, eta nik uste dut, esan duten bezala Gipuzkoako bigarren hiria izan da, beste nolabaiteko instalazioak eduki beharko genituzke, eta azkenean oinarrizko kirola espaduzu sustatzen, jai dakau, hori da uste dugun, orduan mintzat eskari hori luzatu nahiko genuke, bai. Ederki, hiruei, mila esker gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik, eta hortxere, aldarrikapen hori utziko dugu noski, eta, zueri ere zorionak egiten duzuen lanagatik, kirola sustatzeagatik, eta gainera kirol aniztasuna ere bultzatzeagatik. Mila esker hiruei. Eskerrik asko.